Produktibitatea eta dirua, horiexek dira euskal enpresen muina. Familia eta lana bateratzeak ez du apenas tokirik eta garrantziarik euren helburuetan. Hori ondorioztatu du, abokatu, ekonomilari eta psikologoen Bizkaiko elkargoek elkarrekin egin duten lanak. Gehienak autonomoak diren arlo horietan, lana eta familia bateratzeko dituzten arazoek eragin dute ikerketa. Lana eta familia uztartzeko ezinbestekoa da norberak benetan nahi izatea. Sarritan kontziliazioak lan arloan gauza batzuei uko egitea dakar, eta horretarako prest egon behar da. Abokatu, ekonomista eta psikologoek elkarrekin egin duten txostenean, pentsamolde aldaketaren beharra azpimarratu dute. Batetik, lanean emandako orduak baino emaitzak kontuan hartzen hasi behar dugula diote. Eta bestetik, enpresariari gogoratu, bateratzea ez dela galtzearen sinonimoa. Agian ez dozu galtzen ekonomikoki. Ze modu asko daude usterkaritza egiteko. Ez da bakarrik ez joatea lan egin aldogu etzetik bebai orain. Are gehiago, bateratzearekin guztiek irabaz dezaketela diote. Zenbat eta posago egon zure lanpostuan eta emoteko gogo gehiago daukazu, lasai zaude beste aldetik. Eta uztarketa bultzatzen duen enpresa batek gizartean duen irudian ere irabaz dezake. Abokatuen aldetik araudia egon badagoela azpimarratu dute, baina Gema Eskapa, Bizkaiko elkargoko kideak dioen modura. Del dicho al hecho va un trecho y de la ley a la realidad, pues también va un trecho que todavía estamos empezando a cubrir, ¿no? Argi dagoena da, familia eta lana bateratzea emakumeen eta gizonezkoen bien ardura dela.